Nire maitiok, gaurko evangelioan bi protagonistak ditugu, Jesus eta Joan Bateatzailea. Joan Bateatzailea ez da zuzenean agertzen bakarrik, beraren ikasleen bidez, Jesusengana joan ziran, beroni itauntzeko egiazko Mesias zala ala ez. Zeu zara, etortekoa ala besteren baten zain egon behar dugu. Konturatu daigun, Jesusen erantzunaren aurretik, Joanen ikasleek zelako jokaera eukiela. Israelgo erlijioso gizonak ziren, eta Mesiasen zain egozan. Eurek lez, jauk ere norbaiten zain gagoz. Batez be, abendu zazoian, Elizazoak errezatzen dau esan ez, gero entzungo dugu koruari kantetan, Beni, beni, Emmanuel, zatoz jauna, ben Señor, bene Emmanuel, okon Emmanuel. Zeren zain ari garen gu, edo nor da guretzat etortekoa dana geure iritziz edo itxaropenez. Ta bukaeran nor izangoete den egiaz etorteko jauna. Kristauok bagara, edo kristau bidean bagoiez, pekatariok izan arren noski, jainkoa ezagutzeko eta beronengan sinisteko agerkunde edo errebelazio iturburetara joan behar dugu. Hau da Biblia Santura batez be, eta Jesusen bizitzara eta esandakotara. Baina ez munduek maiz esaten diuzko esan jainko faltsuen irudietara. Ezin dugu egin jainko bat gure irudiaz, gure neurriaz. Ta holan saiatzen bagara egiten, bakarrik idolo faltsu bat lortuko dugu, salbau ezin gaituana. Honen ordez, geure egile eta salbatzaile izan ezkero, jainkoak beronen irudiaz gu egin gaitu, beronen bidean ibil gaitezan. Abendu zazoian ere urtero agertzen da epaiketaren gaia. Jainko berak epaituko gaitu guztioi, naiz sinistedun izan ala ez. Gogoratu daiguzan abenduko lehenengo eta bigarren domeketan ideiak. Zuok ere pres egon zaitezen. Uste ez dozuen orduan etorriko jatzuelako gizonaren semea. Eta bigarren ideia, joan den domekakoa, bihotz barritu zaiteze zeuretako erreinua urrean dagota. Jesusek berak gaurko evangelioan erakusten duzku Joan Bateatzailea, egiazko profetalez. Eta egiaz Mesiasen zain egoana. Hor esaten dau Jesusek esaldi bat. Zer ikusteko urten zenduen basamortura. Haizeak astintzen dauan kainabera bat. Hemen dugu parabola txiki bat, eta askotan ahaztua. Bai, gure giza bizia kainabera baten antzekoa da. Lurra landatua, baino haize askoekin mugitua, gaur norabide batera, bihar norabide kontrariora. Gure garaietan haize asko astintzen gaitue, egunero, uok eta gender ideologiak, Gran Reset edo Nuevo Orden Mundialeko mugimendua, itxurazko aurrerakoitasun edo progresismo faltsue, eta bar. Goratu daigun zelan San Agustinek erakusten dagoela Jesusen eta Joanen harremana. Jesu Kristo berbea, Joan abotsa. Kainaberaren metafora jarraituz, konturatu daigun kainabera bat bere sustraien bidez lurrean eusten dala. Eta sustraien bidez ere janari hartzen dau, lurretik. San Joan Bateatzailearen eredu jarraituz, indartu daigo zain jore kristau sustraiak etorteko adanaren zain egoteko gure harimazko kriseilu piztuekin. Joan gaitezen egiaren iturburuetara, graziaren
iturburuetara. San John Henry Newmanen idatzi batean, abendurako, holan esaten dau. Joan gaitezen Jesusen topaketara gure bihotz damutuekin. Bera, ateratzen bada ere, gaubelan egon gaitezan gauerdiko ostasunean, amairarik izangoz dauan egunen zain. Jesusen deiari erantzun behar dugu, eta erantzunko dugu, naita nahiez gure gorputza lurrean geratuko danean. Aurreatu daigun gure borondatez, gure eguneroko bizian Jesusegaz topaketa hau. Ospe handiz, beldurrez, itxaropenez, pazientziaz, Jesusen borondateari obedituz, ongia ahal dugun egiten bitartean, itxaron daigun Jesus gure jauna. Eskatu daiogun Jesusi lapur damutuak egin eban lez. Gomutau zaitez nitaz eure erreinura heltzerakoan. Gure adizkideetaz gomutau zaitez, gure etxaietaz ere gomutau zaitez. Eskatu daiogun Jesusi, beronen errukitasunez bizitatu gaitzala munduan garen bitartean, eta heriotzaren ostean bere justiziaren arabera saria emon daigula.